Non eta noetan Donostian bere jaioterrian. Dagoeneko 3 gol eginda dago Atletikekin Realari eta larunbat honetan ere gogotsu zelairatuko da. Berarekin izateko aukera izan dugu, hortxe bere adierazpena. Nik uste behintzat nire iritziz partidu politena, denboraldiko partidu politena izan daiteke eta Donostiarra izan da ere badu beste gehiagoko puntito bat eta ia bi taldeak iristen gara momentu behar dugu momentu batean eta partidu gogorra izango da. Gainontzeko taldekideak ere lanera itzuli dira gaur goizean larunbateko derbia prestatzen hasteko asmoarekin. Gaurkoan lan fisikoa egin dute eta beraz Herrera eta Amorebieta ere korrika ikusi ditugu. Andoni Iraola eta Iñigo Perez ordea ez dira entrenatu. Lansaio amaitutakoan Marcelo Bielsa Lezamako eraberritze lanak ikusten harrapatu dugu.